Nekaneri Bilbo Zaharra Euskaltegiko irakasleari eskaintzen diot nire irakurraldia. Amaren hitzaiek entzutean ohartu zen Gregor. Inorekin zuzenean ez hitz egiteak eta familiaren barruan zeraman bizimodu monotonoak buruan hasi zioten bi hilabete haietan. Bestela ez baitzuen zentzurik beregela ostu nahiak. Kobazulo bat bihurtu nahi altzuen beregela gozoa, heredatutako altzari zeroso jantzia, batera eta bestera eragozpenik gabe arrazean ibilia alizateko gizakia zen garaiaz erabata astuta. Ahanztura hartatik hurbiltzegoen, eta aspalditik entzun gabeko amaren ahotsak, astindu bat eman zion. Ez ezerkendu, utzi dena bertan. Ezin zion muzin egin, altzariek beregoeran zuten eragin onari. Eta kalteak ez baizik eta mesede handia zen altzariek eragosten bazioten zentzuri gabe arrazean ibiltzea. Zoritzarrez, arreba etzen iritsi berekoa. Ohituta zegoen ez arrazoiri gabe, Gregorren arazoi buruzko aditua izatera gurasoen aurrean. Beraz, amaren aholkua aski zen, arrebak altzari guzti-guztiak kendu nahi izateko. Komodaz eta idazmaiaz gain, ezinbesteko sofa izan ezik. Eskakizun hortara eraman zuena, etzen soilik izan, ume baten egoskorkeria eta azkenaldian ustekabean eta nekez eskuratutako konfiantza. Izan ere, konturatuta zegoen, Gregorrek lerku asko behartzuela arrastaka ibiltzeko, eta altzariak antza, etzituen bat ere erabiltzen. Agian, zerikusia zuen adin hartako neskatilen astoramenak ere, beti berea egin behar, eta horregatik erakutsi zuen Gregorren egoera, berez zena baino izugarriago, are gehiago saiatu ahal izateko nebaren alde. Izan ere, Grete beste inoretzen sartzen ausartuko Gregor, horma hutsen nagusi zen gela batean.